Y para lo que vengo de vuelta, oraingo honetan berriz ere zibilizaziotzea. Joder, zerran nomás. Otuta WSD, ya, gexekin ematea. Bueno, venga de vueltan, zibilizazio, segun hasi ginen erriskatxo bat egiten, errepideak komunikatzeko, eta ez dakit bujak, antikolez, tropak, nola gratu zen dana. Bueno, lehenko kotxan eman behar genio, eta kargatu behar du, dira karga arazoak. A ber, Kuala Lumpur, infanteriak zerbatzen dira, porque igual hauek errazutzen dute. Espero dute zetz. Perlak dituzte. Hortik, bale. Epa. Ditugu pizko bat altzamenduak izateko, baina bueno, bueno, ez dago beste minuko ez dakit norbait eri eraso edo ez, egia esan da. Zer dago, zer dago temen? Atladin Post. Ez dago ikusten. Zerkari mundua ikusten ere ez egon nintzela investigatzen, edo nagoela investigatzen. Gormantendu, Mazin. Goko puntuta dago, ez dakit. Entzipio hemen ez duzue behar zue laguntzarik. Baina nabaiten baduzu adibidez hemendik. Arte. Hola, hemendik jabe, zairurak egongo dira komunikatuta. Hiru lurraldeak, zailu herriak, barkatu. Ondo. Eta... Eta kedetzen dut, baina... Behar bada topak prestatuko ditu erasotzeko. Adibidez. Zer... Ergan zer dagoen. Soka mantendu. Eta hemen behar zonen beste batzuk behin, ikusten. Igual hemendik hauei egingo diogu eraso. Ez dakit. Zata pasa... Zuek honetarlo zaretela. Secret Upgrade, Mosque. Zuek honetorri, a ver, es que... Plaswell, vale. Zine enteratzen, ya. Support maintain, eta City Connected, primera. Beti. Horain nahi dudana da, horiek egitea beste herrira. Bale, guetaz okupatuko gara. Zeran daude hauek, errekuperatzen. Etorri. Errekuperatu beto. Bai. Lengo gutxanda. Hauek egin dute elegana. Eta jarri eta horrengo kotxanda Glass White listura hori gora doan irutzen eta ja drama eta
poesia asmatuta izango dugu. Hor ere behar dugu zehozer. Librutegia, zehozer egiteagatik, baina. Baina eske... Bidea detetatu egiten dute eta ez dut nahi hori egiten, baina bueno. Super mantendu, zuek hauen konta egin. Nia! Hala, hauekin komertzoa dugu, beraz. Joatekotan besteen kontra jongo gara. Urdin, natoliko zaigu legionario gehiago rekrutatzeko. Beti datorrezkigula primera. Ezak izergatik moiko horreko Steam bera bakarrik konektatzen zait batzutan, nik flipatzen dut. Benetan. Nik batzutan flipatu egiten dute Steam moiko horralekin. Venga, eraso. Traka. Listo. Ondo. Pragarekin diru gehiago ematen digu. Argi eta garbi. Argi eta garbi. Hala, hor arte, primera. Eta lengoko txanda. Lengoko txandan ja drama eta poesia asmatuta. Eta, a ver. Hemen gertu da... Hostia. Haren ikusi dut. Honetaz ezin barko gara. What is drop? Egingo dugu... Autikak. Kontra egin. Eta eskate. Hortzeko erlazioak. Eta itxapustu egingo dugu. Eta hemen anfiteatro. Eta txanda pasa. Pizkanaka nagusitzen goaz, ez pentsa. Ezkenean txortadatxoarekin pitinka gero eta gorago. Saldi Ondo. Bazuek bizitza errekuperatu momentuz. Hor daude. Zuek hona etorri. Zuek bolistak zaretera Ta. Ondo. Ulengoko txanda. Onda iruro. Txorrada dirudi baina onda iruro txanda daramagu ja, جيت وانا كل امل باش نوصلوا شي اتفاق. Onartuko dugu haien embajada. تعال دعنا نتاجر. Soy erasoko... Bueno, vale, momentuz bai. Baina, bueno. Soy gero erasoko dizuet. Direa, hau dira marrokiarrak, hauek ez. Hau dira besteak. Bueno. Berdin du, nire marrokiarrei erasoko diet, así que... Zergatik ez, momentuz embajadak, baina, bueno. Zuek una. Zuek eraso.
Ia. Lehenko txanda. Ja lortu dugu elefantena. Elefanteak baditugu gure etxako. Seguro. A ver. Eta hemen itxasontxeak edo egiteko egin beharko dugu. Praga gure aliatuaren izatearen bidean doa. Ez ara heltzen, ke putada. Bai, txuli, zen, honetan ja hauek akatu egin dute hauekin. Uste? Klos. Bai, hemen daude beste batzuk itxoin. Ia. Aurpestatzen dira eta eraso. Ataka. Vale. Eta txanda pasa. Bitzanda optiketarako. Ondo. Hor dau. Eta hauek hemen burdin gehiago izango dugu. Eta gero hemen portutxoa. Posik daude da. Eta eraso. Zaska. Ole. Eta nahi zuek eraso. Listo. Nahi zuek ona. Ego duzue... Hau. Akra, bordina minus bi lertu digutelako. Eta erroman, anfiteatro egingo dugu, momentuz. Eta txanda pasa. Hemen behar ditugu herritarla konpontzeko. Bueno, hemen ditu jarri ditugu irekitxera, bedaz, momentuz lasa egon algara. Zaitasunez, moinak ez ditu barik. Uste jatzen dut horbitzen ditugula optikak, gainera, you have discovered optics. You made an instrument, and thanks to your research, all of your future military units... Eraikinak. Hau badago, legio badago primera, eta legio hobe. Uste nahan, hemen joan pizkat esploratxera ja, bide batez, hemen joan txuli edo. Zueko nahi torri. Zueko nahi jarri. Eta hori gutxe gora bera. Ez dago asko zire gehiago egiteko pizkat erasoekin eta gudekin hasi arte. Printzipioz... Iguartlopak joango gara batzen. Eta... Hemendik marraketxe erasako dugu. Bitur dago... Stonehenge txeko. A ver, hauek baite dute, beraz. Beraz joango dira... Hau konpontzen laguntzera. Zuguar errezu bizitzarrago platu, zoek hor mantendu. Eta momentuz... Zuek ona. Zuek itxu libera. Riga. Rengo txanda. Hemen, zuek errekuperatu bizitza, tontos. Kaskata zaudetela. Horde burdin mategi hori egiten, lasaitasunez. Nolako prisarik gabe. Eta...
Hautatu aldu politika berria. Puf. Onotla dekogu hemen ondo hartuta. Nire martxa gustatu letxeta erke, baina igual hartuko du pizkat artistaren mundua. Hartuko du pizkat artistena. Baita be. Beti dator ondo ustizko pizko bat izatea. Badak izuen. Zebizitza rekuperatu. Zuek hor mantendu. Zuek ununtz. Zuek hemendik adibidez. Hemen toki polita da baita ere beste litxo bat esartzeko, baina bueno. Horrengo gotxanda. A ver. Vale, no longer friends with Cape Town. Vale. Pragarekin neko ondo goaz. Zueko mantendu. Zuek hemen jarri. Zueko netorri eta konpondu. Eso me falta salir, pare bat txanda ja. Zuek etorri anuntz. Zuek hemendik etorri. Ez egote beste munduko ezer bez ez pentsa, Lehenko txanda. Eraikinekin bukatzen dugun. Egun da hirurogei Kristo ostean. Eta gaur hemen portutxoa egin behar diogu herri honetari barko dugula Terrakota Army. A ver, Nerero eta Amar, zueko mantendu, montuz, lotan, zueko gardirik. Erlego hasi da, hori konpontzen daude, hauek errepikatzen ari dira. Zueko naheitzi, zuek hemendik etorri. Eta horrengo kutxanda, ja konstrukzioa ere bukatuko dugu. Baina nahiko txatxita gaude. Arbadan eri hemendik edo lurralde txolen bat hau adibidez erosiko diot. Otoliko zeugula. Norbait sortu da errenazimenduan. Eta ingenieria. Ingo dugu kalendarioak. Zenio edekogu espia bat. Move Marokora bai, espi. Close. Holan fiskaten teatuko da hortik zelan dagoen gauza. Bueno, ez nuen hori nahi, baina bueno. Erraziko diogu. Esan diogu, ez igualtzen. Bai, hori da, hau da nahi numena nahi. Eta honetara ez igualtzen, bale? Hola, nengo diogu baita hau guretzako. Hari konponduta dago, primera. Eta... Zeuzetara peltzen. Zuko natorre eta ezakit. Zozer ere ekibako zuen. Vale, zuen bera etorri. Zuko na. Eta txanda pasa. Beste txanda bat gehiago, agur. Zer? Aloha pumehana ho'omika ia oe ke hoa.
Polinesia. O Eta kamehameha. Mo io ke ala ni moku. Goodbye. Así de simple. Agur. Uy. Nada, dira hauek du. Hostia, que está una lago tropak ditu. No cago en la leche, pikeroak. Eta arkeruak. La hostia. Haz infanteria ona daukan Cape Town, ez? Represo. Thank you. Baiet. Esta es la Golden Age, great work. Wow. Super landa. Baitu. 2 de mayo. Francisco de Goya, great artist. Ole! Lan turismoa izango dugu eskat gure aldera. Eta horrek diru sarrerak emango dizkigu. Beraz, dena bataiak. Hau berosi. Zuekor mantendu. Zuekor txeta horri da. Zuek egin paratzea adibidez eta zuekor mantendu eta urrengo txanda. Neko txogaz aurrera egiten ez pentsa, ondo goaz. Igual hori tlapak prestatu eta Maroko konquistatuko dugu. Eta hiei arauzo egin hobeto esan da. Eta pizka bat eguzea azten emateko jokoari. Zer dago? Meka. Meka aurkitu dugu. En fin. Johan discovered calendar. So, teacher, Vale. Filosofia. Bai. Zuek hau egin. Zuek mantendu. Zuek kontxetorri. Mendian gora. Eta hortxe, eta nik ez dakit gutxa gara bera 20 minututaren bagon edo ez, igual bai. Beraz, hemen dikutsiko, hostia, ikusi. Madre mia, beliz, diru negatibo. Baina hauek emango dugu diru, ez? Berkataritza postuak egin behar ditugu. Baiten, abidez hemen. Eta hemen dik edo tukea deko gula. A ver, haitxatzen da, eta, bueno, gutxi gora bera hemen ikutsiko dugu lagunduk. Piskat aurrera egin dugu, hobetu dugu. Hemen, eskizak zer egin, esan ez zer egin behar dut, baina... Hau, eske, ez daukate zer holan, diru emango didan ez ere egiteko. Joder, museila, hostia. Bueno, en arte gorko saioa. Zer duzuen guztoko izatea, guztoko izan baduzue, eta ez gabe, urrengo arte lagunok.